ekitaldia asko gustatu zait eta asko ikasi dut istripuen inguruz. Azkenean beharrezkoa da nire ustez espresatzea zer nolako garrantzia duen errepidean dugun ardura. Azkenean gure adineko gazteok ez gara kontzienteak zer nolako eragina izan duen gure ekintzak. Aurkezlea oso originala iruditu zitzaidan. Azkenean gure adineko pertsonak ni baita oso erraz aspertzen gara eta horrelako gauzak izaten ditugunean arreta gehiago jartzen dugu. Testigantzak bereziki oso hunkigarriak iruditu zitzaizkidan, batez ere azken emakumearen testigantza. Eta burua altxatuzunerako kamioialdi baten kontra jo genuen. Zultzailea eta ertzaina etorri zirenean, kontatutako istripuak ere asko markatu ninduten, ze azkenean gertatu zaizun gauza da zure egunerokoan eta hori jakiteak apur bat pena Ez gara kontzienteak eta pentsatzen dugu horrelako gauzak ez direla gertatzen, gure albokoi gertatzen zaien arte. Eta askotan pentsatzen dugu gidariak bakarrik nagusiak direla, baina ere konduzitu behar gara.